Jone batzuetan pelikula hasten da Opera Prima programan, dela Eskak Unibertsitateak daukan programa bat, ikasle horiek haien lehenengo pelikulak garatu ahal izateko, eta orduan horra heldu nintzenean ez zegoen pelikularik, neukan ideia oso general bat, baina ez zegoen orain sortu dugun pelikulaz. Eta orduan Gabon horietan nire aitak eman zizkidan bere gazteetako eta nerabezaroko egunerokoak. Orduan hasi nintzen gau horretan eguneroko horiek irakurtzen komunaloka, eta apur bat hori da pelikularen hasia. Gero pelikulak hartu du dimentsio handiagoa eta hitz egiten du gauza gehiagotaz, baina nire aita hor irakurri ahal izatea eta ez dakit, nik ezagutzen dut nire aita, baina batean hor beste pertsona bat ikustean, nola zen gazteetan, zelan pentsatzen zuen, zela sentitzen zen, horrek erakarri ninduen pelikulan pentsatzen hasteko. Azkenean pelikula coming of age bat da, orduan Jonek dituela 20 urte, justo dago transizio momentu baten, nerabezarotik heldu arora, heldutasunera, orduan pelikulak sakontzen du nola transito horretan ditugun zalantzak, ziurgabetasunak eta nola familia honetan egon diren orain arte rol batzuk, aita izan da zaintzailea, umeak izan dira zainduak, eta hain garrantzitsuak izan aldiren oinarri batzuk zure gurasoak bezala, nola cuando se tambalean edo ez direnean hain ziurrak, horrek dakarren ziurgabetasuna eta zalantzak. Pelikula hau egin da modu oso berezi baten, ez genuelako lortu finantziazioa rodajea bukatu eta gero, orduan azkenean egin genuen lagunen artean, talde oso txiki batekin, orain pelikula ikusten duzunean ez da konturatzen horretaz, baina bueno, eta orduan rodajean realmente zailena edo izan zen Bilboko Jaietan grabatzea, ze azkenean pelikula naiz eta izan familia honen historioa, kontekstua da Bilboko Jaietan, da Joneren uda hau eta konkretuki Bilboko Jaiak prestatzen diren bitartean eta Bilboko Jaiak gertatzen diren bitartean. Orduan hori izan zen erronka handiena uste dut, ze azkenean Bilboko Jaiak existitzen dira eta ezin dira gelditu, orduan grabatu behar genuen soinu direktorekin, zegoen denbora guztian musika, jendea, pasatzen. Hori egin ahal izateko oso ondo prestatu behar izan genuen, baina gero hor egotean izan zen bastante divertido. Beste erronka bat agien izan zen castinga egitea, ze pertsonai ia gehienak Josean Bengoetxea eta Ainhoa Artetxe izan ezik ez dira aktoreak orduan. Ezagutu ginenean ez ziren aktoreak orduan, izan zen oso prozesu luzea castingarena, topatu ahal izateko Jone, topatu ahal izateko Marta, dela Joneren ahizpa txikia, topatu ahal izateko Joneren kuadrilla guztia, eta pelikulan agertzen diren beste pertsonai asko. Orduan hori izan zen erronka ere, ze azkenean egon ginen amets dela casting zuzendaria eta ni ia urte oso batez jendea ezagutzen. Pelikula bukatu genuen grabatzen 2023ko irailean, eta orduan hor hasi zen postprodukzio prozesu guztia, non postprodukzio prozesuaren parte baten, egon ginen Malagako work in progressean, zela pelikula bukatu gabe zegoen, baina hor aurkeztu genuen ez publikoarentzako, bakarrik industriarentzako jendearentzat, eta hor jaso genituen sari batzuk lagundu zigutela pelikula bukatu ahal izaten. Niretzat garrantzitsua zen pelikula, nahazten dira euskera eta gaztelera, baina garrantzitsua zen pelikula euskeraz izatea eta euskarak bere tokia eukitzea pelikulan eta euskal zineman eta zineman generalean.